Kaixo ikusentzule eta ongi etorri egunez egun saiora gaurko hontan bertzetan bezala Maite Ziganda du gurekin. Kaixo Maite, egunon. Kaixo, oso ongi. Bueno, ez da lehenengo aldia Xaloara etortzen zarena, baina elkarrekin gauden lehenengo aldia denez, konta iguzu pixka nondik zatu zen eta zertan egiten duzun lan? Bai, 6 elkartetik etortzen naiz. 6 elkartea orain dela 20 urte baino gehiago sortutako erakunde bat da. Orain dela 20 urte Nafarroan eta konkretuki Iruña herrian oso etorkin gutxi zegoen, gure kaleak nahiko sinpleak zirenez. Eta momentu horretan hasten dira etorkinak etortzen bizitzera Iruña herrira. Orduan, hor zeuden irakasle desberdinak hasi zituzten bere geletan ikusten sartzen zirela, etortzen zirela etorkinak eta zailtasunak zituztela ikasketak aurrera eramateko. Orduan sortu zuten 6 elkartea eta hasieran beren helburua zen laguntzea ikasketekin. Baina urteak pasa ahala, hausnarketan aritu ziren eta pentsatu zuten, etorkin hauek bai ikasketetan arazoak zituztela, baina gehien bat behar zutena zen beren egoera emozionalari aurre egin, lasai egoteko, gero aurre egiteko bai ikasketei, bai erlazio berriei, bai bere bizitza berriari. Eta aldatzen joan ginen programak. Gaur egun, elkartea dolu migrazioan espezialista da, eta baita familien erregrupazio prozesuetan. Zein da ohiko familia? Boliviako amatxoa, Bolivian bizi da, baina ikusten du, nini bat izan du, edo 2 edo 3, baina ikusten du hango egoera ez dela ona. Orduan esaten du, banoa Espainiara, urte batez egongo naiz, dirua egingo dut eta bueltatuko naiz nire seme-alabei etxitxo bat egiteko eta aukera berriak emateko. Karo, hona etortzean, batean beren buruan daukaten imagina ez da betetzen, eta ikusten dute hemengo legedia oso gogorra dela, eta gutxienez 3 urte egon behar dute lan baimena eskuratzeko, 3 urte horietan, nola egoten diren, eta lehen lan baimena izan da, lan eskaintza ez da oso zabala, berez, askok beren herrietan igual irakasleak ziren, edo bazeukaten lan on bat, eta hona etortzerakoan, ikusten dute aukera hori oso murriztuta dagoela. Orduan, lanean hasten dira, eta bueltatzeko aukera murrizten doa ere, ikusten dute ez dutela lortu beren helburua, eta denbora pasatzen da, gutxinaka lasaitzen doa beren egoera, eta erabakitzen dute beren seme-alabak ekartzea. Karo, beren seme-alabak ez dira niniak, heldutu dira, nerabeak dira, eta elkartean berez atenditzen ditugun urteak dira 12-18 urteko nerabeak. Zergatik? Txikitsu hauek beren jatorrizko beren herrietan bizi izan dute bere amona, bere izeba, bere lengusuekin hor daukate bere familia, eta hemen dagoen emakume hori ez ezagun bat da, bai bere ama dela badakite, eta etortzen direnean, orduri etortzen dira ezagutzeko, gogoak daukatelako ezagutzeko beren ama, baina dolua zein da, usten dutelaan, beren bizitza osoa, beren amona, aitona edo izeba bereintzako txikitatik, binkulo indartsu hori izan dutena, baina baita beren lagunak, beren espazioa gogoratu direla nerabeak, eta nerabeak beren identitatea sortzen dute, segun eta nolakoak diren erlazio beren arteko, urteko lagunen erlazioak, adibidez. Askotan gertatu zaigu, etortzen dela mutiko bat, edo neska bat, eta bere herrialdean zeukaten hor graziosoak ziren, eta hona etortzerakoan txiste berdina kontatzen dute, el supertxiste, txiste hori beti sortzen zuen farra,
hemen kontatzen dute eta ez du graziarik ematen eta gainera batzutan hemen hartzen dugu matxista izan delakoan edo. Orduan, bapatean beren identitatea ere galtzen dute. Ja ez dakite oso ongi zer diren, ez? Eta sortu behar dute, hasi behar dute beste bizitza berri bat. Claro, bizitza berri bat sortzea, orain ikusten ari dugu, ez da erraza, ez? Ohitzea beste modu batzuetara, nik uste pandemiarekin, pandemia oportunitate bat izan da, nik uste guzti hau baita ulertzeko, ez? Ez dela erraza, eta are gutxiago nerabentzako, ez? Hasi behar duzu leku berri batean, amatxoa hor dago, baina askotan etxe batean lan egiten du ordu pila, lo eta dena egiten du, lagunak egitea ez da erraza, orain are gutxiago, baina nago guztia baino lehen ez zen erraza. Ze azkenean hemengo taldeak nahiko sortzen dira, askotan hitz egiten da, ez? Bai, kuadrilla edo nahiko itxiak direla, ez da, taldeak Euskal Herrian orokorrean. Osea, nik uste dut itxiak ez garela, osea, nahiz eta ideia hori izan, ez dut uste itxiak garela. Baina bai, kostatzen dela, ze nire kuadrillako lagunekin geratzen nintzenean, gure kuadrillan bagenuen, gure istorioa, Orduan, nire herriko bat etortzen bazen, niretzako zen oso nekagarria, ze egon behar nintzen pizka bat azaltzen nondik etortzen zen, edo zein da gure ohitura, nora goazen, ez. Eta azkenean, puskatzen dizu zure atsedenaldiko, momentu hori, egon bazarelako pizka bat, hor, zaintzen, beste pertsona. Ez gara itxiak, nik uste dut behar dugula hori, konfidantzasko espazio hori, ez dakit nola zaindu edo. Eta orduan bereientzako zaila da. Beste egunean nerabe batekin hitz egiten eta esaten nion, eta zer egiten duzu patio orduan, ez? Etorri berria da. Hemen, 6 elkartean, atenditzen ditugu etorri berriak direnak. Hau da, hemen 18 hilabete baino gutxiago daramatenak. Eta esaten zidan neska honek patio orduan, albazuen, sartzen zen hor etxe sarrera batean, ez? Eta albazuen, posiblea bazen ez existintzea, ez? Inorez ikustea bakardadean eta nahiko gogorrak dira egoera horiek, ez? Azkenean, bizi berri bat hastea, zure bizitza puskatuta ikustea, eta are gehiago, badago dolu, migratzeko dolu honetan, badago gauza bat oso harrigarria, ze beraiek beren herrialdeetan, normalitate horren barruan zeuden, ez zeukaten arazorik, zeukaten janaria, etxea, ongi zeuden, baina nona etortzean ikusten dute, bapatean pasatu dutela, hori izatera, arazoak daukaten, horietakoak, eta ez dute ongi bizitzen, ez da hori ere. Orduan, zein da gure lana? Harrera ematea, ez? Harrera ematea, lehenengo gauza, dolua kentzea, min egiten dien guzti hori kentzea, ze bestela arazo larriagoetan sartuko lirateke, ez? Orduan, min egiten dien guzti hori aurre egitea, beraiek, beren baliabideekin, hau baita nik uste oso garrantzitsua dela, hori da guri eman digutena, ez? Zelako gaitasunak ditugun pertsonak, baliabide berriak sortzeko. Nola aurre egiten dioten gertatzen zaien guztiari, harrigarria da, nire seme-alabei esaten diet, espabilatu, eske, begira, badituzu baliabide batzuk ez dituzula, aprobetxatzen edo, ez? Bai, batzutan, eta nik uste etorkinak hori ematen digutela, ez? Eta orduan, hori, aurre egin doluari, mina egiten duen guztiari, gainera familia sentitzea, hori oso garrantzitsua da, sei elkartean, ze azkenean familian sentitzea, zuk parte izatea familia batekoa eta sortzen diren hor zaintza guztiak edo oso garrantzitsuak dira, orduan familiarekin lan egiten dugu. Eta gutxinaka hori, ezagutzea etortzen dira elkartera, astetan 3 egunez, eta hor talde txikitan elkartzen dira bolondresekin, orain gutxi gora bera 200 bolondres izango dira elkartean, eta bolondresak orain talde txikitan elkartzen gara, oso txikitan, eta bolondresen papera zein da, hori, bereik izatea, ongitorria ematen dietena, eta bai jarraitzen dugula egiten, beren ikasketei laguntza ematen, ez?
Ze arazoak dituzte, karo, beren heziketa sistema oso desberdina zen, orduan, ohitzea, ez? Honi, lan egiten dugu zentru, instituto eta hori guztiekin. Eta bolondresak azkenean, zer urtea bukatzen denean galetzen diegu, ez? Eta, bueno, zer da zuretzako bolondresak? Pues, nerabe hauentzako bihurtu dira, edo beren izeba osabak bezala, ez? Zaten dut, eske zei elkartea da, niretzako nire familia txikia. Etxean nengoen triste, ez nintzen ateratzen, ez naukalako zinunera joateko, ez? Eta batean, jaba daukat leku bat, etxe bat, ara joateko, eta astero pertsona berdinak egoten dira, ez? Nire talde horretan, eta galdetzen didat, zer moduz, pues, familia, ez? Familiaren antzekoa, ez? Galdetzen dizutela zer moduz zaude, zer moduz beste egunekoa, zer moduz azterketa, eta laguntzen dizute, ez? Orduan, behin, beraiek segurtasuna hartzen duten, indarra hartzen duten, ja, lasaiago daude, beren dolua lantzen dutela, errazago da, kanpora ateratzea, ez? Hau da, ostiraletan edo asteburuetan, adibidez, asteburu honetan patinatzera joango dira, baina gauza da, taldeko lagunekin, bere urteko lagunekin, hori erlazioak erreforzatzea, guk ere ikusten dugu, zilako zailtasunak dituzten erlazionatzeko, edo erlazionatzeko, eta gutxinaka joango gara, ezagutzen hemengo baliabideak, pues, orain oso foman dagoen, pues, adibidez, Aldezar, badaude Aldezaharrean, Iruñeko Aldezaharrean bizitzen diren nerabeak, pues, Aldezaharrekin egingo dugu hor ariketaren bat, edo elkarrekoin aktibitateren bat, beraiek ezagutzeko, gure helburua da, beraiek gero parte hartzea, ja, beren herrietan, edo beren zonaldetan dauden, hori errekurtsoetan, ez? Imaginatzen dut, aipatu zu elkartean 12-18 bitarteko nerabekin lan egiten duzuela, batzuk institutora edo apuntatuko dira eta haien institutuaren bitartez edo hezkuntzaren bitartez jasoko duzu haien informazioa. Baina seguraski ere egongo dira kasuak etortzen direnak, baina ez direnak hezkuntza sisteman sartzen. Kasu horietan aukera duzue pertsona horiekin harremantzeko edo erraza alda haiekin? Begira, esaten ari duzuna, da, niretzako, guretzako da, hor dago arazoa. Azkenean, institutua da prebentzio, espazio bikaina. Eta han dauden irakasleak edo orientatzaileak jarraitzen dituzte ikasleen, erlazio harreman estua daukagu beraiekin. Segu 3 hilabetero pasatzen dugu informea edo arazoren bat ikusten dugunean edo orientatzailea ikusten duela oso bajua dagoela deitzen digu, oso erlaziona daukagu, hori denak aldi berean joateko, nerabe hori laguntzeko. Karo, derrigorrezko ikasketak 16 urtera arte dira, zer gertatzen da 16-18 urte daukaten gaztetxo horiek. Ze normalean 16 urte, 18 urte daukatenak derrigorrezko heziketa ez dago eta geratzen dira sistemaz kanpo. Claro, sistemaz kanpo geratzea, kontuz, ze ez doazte institutora, ez dituzte beste lagunak ezagutzen, ez dira ohitzen, erlazioetara, ohitzen baita ordutegi bat izatera, ikasi behar dut hau, gero hau. Hemen Iruñerrian badago helduentzako institutoa, baina baita oso ez da mundu guztia sartzen, jende asko apuntatzen da horretara, eta normalean geratzen dira gauzaietatik kanpo, eta hori guretzako da arazo larriena. Ezin dute ez ikasi, ez lan egin, baina nahi dute edo ikasi edo lan egin. Imagina, zer gertate daiteke horretan? Hombre, zei elkartea etortzen dira, orain, inoiz baino behiago, eske orain ez daukagu iaia faltarik. Zergatik, eske behar ditugu horrelako erlazioak. Nork ez du behar. Eske nik behar dut abentura bat izan, gutxienez, mendira joatea, egiten ditugunean mendira beste egunean egin gurein jinkana bat. Zeinaka, hori bai beti, segurtasun neurriak, bai, hori bai, baina, ze guai, abenturak izatea edo erlazionatzeko momentuak izatea oso garrantzitsuak dira beraientzako, ez? Orduan, bai, guk eskatu dugu Nafarroako gobernuari, bai hezkuntza departamentuari, bai beste horretan dauden beste departamentuei zerbait egiteko, eske gero hauek gure gizartean daude, eta nik uste gure gizarteak behar duena da
hemen bizitzen diren pertsona guztiak, ongi egotea, estruktura bat izatea, hori, helburuak izatea, bestela, hori, zer gertatzen da, gazte hauekin, hor kalean daude, ez eragin gabe, eta norekin elkartzen dira, edo, orduan nik uste dut prebentzioan dagoela gure erantzuna, guzti honi. Baina garrantzitsua da, 16, 17, 18 urteko gazteak, baliabideak izatea edo non parte hartu, non egon. Ze elkartean gehienez egoten dira hori, dolu prozesua pasatu arte. Eta dolu prozesua nerabe batzuen kasuan urte batean pasatzen da, nola, etortzen denean nerabe bat, ostiral honetan ez naiz etorriko mendiko ateraldi horretara, ze lagunekin geratu naiz, jazta. Hor ja esaten duzu, klin, honek ja lagunak izaten ditu, ja ez du behar, eta hor esaten dugu, bueno, pues jazta, onaino, ongi zaude, zure doluari aurre egin diozu, zure familian ongi zaudete, eta hor bukatzen da gure laguntza, ez? Orain arte gutxi gora bera, 50 nerabe daude itxaron zerrendan, ezin ditugu guztiak atenditu. Eta nortzu daude aktiboki edo zenbat dituzue? Orain momentu honetan, urtean, momentu honetan ez daukat datua, baina urte honetan gutxi gora bera lagundu ditugu 340 lagun. Baina badaude hor, 50, eta orain hasten dela berriro orientatzaileekin egongo gara, orain bigarren ikasturte hiruhilekoari aurre egiteko, eta orduan hasiko dira berriro. Etorri daukat beste kasu hau, eta beste kasu hau, eta beste kasu hau, berriro zerrendari eman beharko diogu buelta. Eta hau da horrela, urte osoan. Adibidez, erreagrupazio honetan, erreagrupazio familia, gure legedian oso babestuta dago, ze familia da baita prebentziorako sistema garrantzitsuena, eta erreagrupazioan gehienek etortzen ziren, orain arte. Orain dela 2 urte hasi ziren etortzen adingabekoak, familia gabekoak, baina normalean Nafarroan etortzen direnak gehien bat dira erreagrupazioan. Bai, orain dela 2 urte ez baita asko nabaritu genuen familia guztia migratzen zuen formula. Hau da, herrialde batean beraiek oso egoera ona zeukaten, herrialdea hasten da krisialdi batean, eta aita ama seme alabak horrela dena hor utzita, korrika etorri behar dute beren bizitza ikusten dutelako arriskuan. Karo, kasu hauetan, aitatxoa eta amatxoa ez daukate hemen egoteko baimenik, eta 3 urtez egon behar dute hor, zer gertatzen den, nola bizi, nola aurrera egin, oso egoera larriak izaten dira. Baina beraiek gogoak daukate aurre egiteko, nik uste hori dela, nik jatzen naizenean, pandemia hau kaka, nago naskatuta, eta baten esaten dut, ostras, maite, esaten ari duzu. Itxialdi sakona izan genuenean, ezin ginela kalera atera, hainbeste polizia zegoela kaletan, zu ez daukazu inongo paperik, joan erosketak egitera. Beldurra zuten, ni erosketak egitera joaten naiz, eta polizia paratzen badit, eta ez badaukat paperak, agian, bueltatzen didate berriro nire herrira, baina ni badakit nire herrian nire bizitza arriskuan dagoela. Eta ez da nire bizitza. Amatxoak eta aitatxoak ez daute, ez da nire seme alaben bizitza. Orduan, hor sortu dira oso egoera larriak eta zailak, Askotan badugu, migrazioari buruzko aurre iritzi batzu baditugu, eta horrek ere bai jarriko dizkie mugak atzerritik etortzen diren pertsona hauei. Nabaritzen dute? Bai, nabaritzen dut nik. Egunean, elkarrizketa bat izan genuen, eta nerabe gainera, mundua oso ezberdina da. Herrialde bakoitza dauka bere ezaugarria, eta hemen adibidez Euskal Herrian ikusten dugu. Bakoitza daukagula gure realitatea, ez da? Eta oso ezberdina gara. Baina beste egunean elkarrizketa bat izan genuen, eta Marruekoseko mutiko bat nire ondoan zegoela, eta elkarrizketa hasita, eta mutikoa horrela, atzera, eta eskuak horrela. Eta elkarrizketa bukatu zenean,
mutila joan zen eta elkarrizketan zegoena esan zidan, honek ez dauka inongo gogorik, ez? Bere jarrera izan da, itxia, eta nik esaten nien ez. Eske, han, bere ama txikitatik esan die, zu pertsona garrantzitsu baten aurrean zaudenean, horrela jarri bar zalela, errespetua erakusteko. Ze ikusten du zure eskuak ez daudela beste gauza batean entretenitutak, eta hori esan nahi du zaudela, erabat berarekin, bere konversazioa, karo, guretzako horrela egitea, jazta, krisis, honek ez daukago gogorik, eta hori da gertatzen dena, niri izugarri gustatzen zait, etorkinekin egotea, ze bapatean ematen dizute buelta zure, nire balio guztioak bapatean ez dut, ez dauka, ni nire seme-alabei esaten diedana, justo kontrakoa da, ez? Mundu ikuskera erabat ez berdina daukat, ez da? Norbaitekin zaudenean, horrela aurrera botata eta ez, begiratu begietara, beste zonalde batzutan begiratzea, bueno, hori da, errespetu falta izugarria, ze zu baino adin handikoak direnei, errespetua azaltzeko, ez diezu begiratu behar, baina hemen, ez begiratzea begietara, gezurtia zarela, ez? Orduan, hor dagoen kulturarekiko kodigo guzti hauek, batean, beraiek ere, berriro, eske aldatu behar dute, baina eske txikitatik daukaten errespetu formak edo, karo, hori guzti aldatzea, nik ulertzen dut, hemengo jendearentzako dela adaptatu ja bihar, ez? Baina ez ahaztu, direran erabeak, puskatu behar dutela, beren orain arte ulertzen zuten guztiarekin, eta ohitu behar direla beste forma hauetara, eta ateratzen zaiela nahi gabe, eske batzetan dira, ez, horrelako gauzak. Orduan, nik uste, kasu honetan eta are gehiago nerabeekin, pazientzia edo, igual errespetua, ez? Eta gogoak izatea, hori, egiten ditugu kaletan, liburutegi, beraiek egotea Nafarroako herrialde desberdinetako kaleetan, eta gure kartelean jartzen dugu, ez pentsatu, edo ez, aurre iritzia hartu, ikusten duzunagatik, sakondu, ez? Izan gogoak hori, pertsona ezagutzeko, jakiteko zergatik egiten duen hori, eta ez beste hori. Batzutan ere, kaletik zoaz eta horre pertsona serioa, batzutan oso, segun eta nondik etorriak, seriotasuna daukate aurpegian, ze bizi duten, ez? Eta kaletik zoaz eta beldurra sentitzen duzu, ez? Azkenean, igual ez gaude ohitutak horrelako, ohitu bar gara, baina interkulturalitatea ja parte hartzen dugu. Bertan dago, ez da? Bertan dago, eta nik uste, benetan, nire seme-alabei izaten diet, ikasi, ze ekartzen diguten hori, baliabide berriak, pertsonarekiko baliabide berriak oso onak dira. Nik uste ematen digutela klik bat, espabilatu. Eta nik beti izaten dudana, momentu honetan, gure mahai gainean dagona, mundu mailan da alde batetik ekologiaren inguruan, zer gertatzen ari da gure naturarekin, nola zaintzen dugun edo zaintzen ez dugun, eta bestea da pertsonen mugimenduak, migrazioak. Betidanik egon dira, baina eske ikusten duguna da, gero eta gehiagotan mugitzen direla, erlazionatutak daude erabat, nola zaintzen ari dugun mundua beraien mugimenduekin, eta nik uste, egon bar garela hor prest, harrera ona emateko, hemengoak sentitzeko, ze bestela, arazoak sortuko dira, ez? Normalean, atzerritik etortzen diren hauek, nondik etortzen dira? Normalean, Bolivia eta Amerikako zonalde guzti horietatik. Azkenean, nik uste hizkuntza, errazten duela, berein integrazioa, eta baina, esango dizut, Ekuadorretik etortzen direla baita pentsatzen hemen erdera berdina hitz egiten dugula, eta aldaketa handia dago, ez da? Bai, esanahiak oso desberdinak dira, edo erabiltzen dugun modua, eta ohitu behar dira baita, hemen euskararekin gertatzen den bezala, ez? Bastanekoak daukazuten euskera, batzutan batua simplea hitz egiten dugunentzako, ez da erraza, eta ohitu behar gara. Baina gehien bat Ameriketatik, Hego Ameriketatik. Eta Afrikatik ere, orain
igo da pila bat, Marruekosetik etorriak, Sahara aldetaik etorriak, orain gertatzen ari dena Saharan, segurazki nabarituko dugu, ez? Ze ez daude oso egoera, badakigu, ez daudela ongi, eta azkenean, ez basaude ongi, ni amatxo bat naiz. Ni ez banago, nire seme-alabekin, pentsatzen dut nola horre egin nire seme-alabak aukerak izateko, nire ez tuntuna, nik hori. Euskal Herriko kasuan, saharaguekin badaude elkarte asko lan egiten dutenak, eta imaginatzen dut, zuen erabiltzaileen artean ere badaudela saharaguak, momentu honetan nabaritzen duzue halako estres moduko bat, edo kezka moduko bat, ze imaginatzen dut askok familia bertan edukiko dutela oraindik ere. Bai. Hombre, ez dugu nabaritu kezka hau, egia da, ez dugu gehiegi sakondu honetan, baina eske beraiek kezkatutak daude, ja, hau baino lehenetik, egoera ez delako zona, ez da ona, eta bere aita lana galdu du, han ez dago aukerarik, eta oso kezkatutak daude, gainera beraiek esaten zuten, ni ona, etortzen nintzen laguntzeko, familia laguntzeko, beraiek, 17-18 urtekin daukate hemen buruan familia lagundu, beste, hori, nik uste hau baita, gutxienez nire seme-alabentzako ere, baten diela pizka bat, hori, errealitatea ikustea, ez? Eta ja pandemiarekin sortu ziren, hor urduritasun asko, ez? Nire familia lagundu nahi dut, ez naiz etorri hona denbora galtzera, lan egin eta lagundu. Nik esaten diet, bai, oso ongi, garrantzitsua da zure familia laguntzea. Baina zu, ez ahaztu, etorri zarela herri honetara bizitzera, eta zu herri honetan zara besteak bezala. Hau da, gazteak, hemengo gazteak, arazoa daukate, baita lan... lan munduan sartzeko, ez? Ez dakit lan munduan sartzeko, baina bai lan, kondizioak. Eske gazteak dauzkaten lan irteerak, batzuetan dira... Prekarioa da, ez da, egoera. Oso, denak pasatu dugu horretatik, baina nik esaten diet. Zu hemengoa zara, baina zu hemengoa saiatu bat zara, ni gaztean nintzenean, lana bat bilatzen nuenean, ni neukan nire ama, nire aita, nire izeba osabak, nire, erlazio pila neuzkan. Eta ni erraztasun gehiago nituen. Zergatik? Eske ni badaukat hori nire sare soziala, eta nire sare soziala lagundu zidan pila. Karo, zu beste herrialde batetik etortzen zarenean, adibidez, familiari gabe, edo familia daukazula, baina familia oso murriztuta dauka sare soziala hori, eske, zu lehenengo, egin behar duzun lehenengo gauza da, hemengoa izan, baina, sentitu. Eta zure bizilagunarekin erlaziona izatea eta zure sare soziala sortzea. Hori ez da egun batetik bestera, esaten dugunagatik. Eske, nire bizilaguna begiratzen dit, horrela en plan begira, hori seguro lapurtuko didala, ez? Orduan, saiatu behar duzu horri guztiari aurre egiten eta zure sare soziala sortzen, eta gero, ondorioa da, segurazki, laguntasuna izango duzula, ezagutu zaitu, badaki, joan zara egun batean laguntzera, herriko festetan, montatzera ez dakizer, ikusi izuten nola lan egiten duzun, gainera erlazionatu zara, eske hor nik uste dut dagoela erantzuna. Osea, saiatu ez pentsatzen bakarrik lortu behar dut lana, ez? Osea, badaude beste gauza batzuk lortu behar dituzunak, gero horretara ilegatzeko, ez? Eta horregatik da, ze garrantzitsua da parte izatea, hemengo parte izatea, ez bakarrik bizitzea, baizik eta hori, osea, kontatzea zure lagun hori, zure ondoan dauden lagunekin edo, ez, eta horretan gaude. Ez da egoera erresa, eta orain COVID-arekin imaginatzen dut horrek ere ekarri dituela aldaketa batzuk, eta pertsona askorendako adibidez maskaria egunero aldatzea kezka edo arazo bat izango da, ez da, ekonomikoki, adibidez. Bai, ni orain esan dizuan bezala, etortzenen gazteak partekatzen dute beste, gazte guztiak partekatzen dituzte arazo gutxi gora bera antzekoak, bai. Egia da, desberdintasuna da, zure balio, izatea hori familia eta horatzean izatea hori oso garrantzitsua da, eta kasu honetan berdin, eske ez da oso desberdina, nik ezagutzen dut, betiko hemengoa den familia bat, langabezian daudenak, eta hori, hilabete bukaerari nola aurre egin. Argi dago,
zu aukera ez baduzu lan egiteko, hemengo legedia ez dizu aukera ematen. Eta jartzen badizut, arazo guzti horiek, arazo larriagoak dituzu zure hilabetea bukatzeko. Musukoaren hori, pues bai, arazo bat da. Orain egon dira esaten iba jeistearena eta merkeagoa izatearena, hombre, pues hori guztia laguntzen du betetzeko, ez? Hau, moskitera eramatearena, eramaten duela ni, ez bat ere gustatzen hemen, ez? Xaloan egon, beti lasai, gure ahoak ikusten eta ez, eta batean horrelako bat jartzea. Eta ere gehiago, imagina ez duzula manejatzen hizkuntza. Naiz eta Hego Amerikatatik etorri, eske kostatzen da, osea, erlazioan kostatzen da. Eta hemen oso askaritza egiten dugu, eta orduan, ja, bueno, la bomba, ez? Orduan, hilabeteko horrekin, hombre, pues, hilabetea bukatzea zaila egiten zaila. Orduan, ja, beste gastuak, jartzen baditugu, ja, pues zailago. Baina, bueno, nik uste Nafarroa solidarioa dela, eta beraiek oso arduratsuk bizitzen dutela guzti hau. Etorkinak nik uste bizi dituzten esperientziagatik edo ez daki zergatik, utzi zigutenean ja ateratzen kalera, ez? Ni gogoratzen dut amatxo eta aitatxoekin hizketan egon ginela, eta esaten zuten, eske hemengoak zarete oso eroak. Osea, usten egon gara itxitak etxean, eta bapatean usten dizuete ateratzen, eta kalera! Eta beraiek ez ziren atera, osea, egon ziren, prebentzio ez dakit, osea, hor, beldurrarengatik edo ardurarengatik ez ziren ateratzen kalera, ez ziren biltzen, osea, oso mantxo joan ziren, gutxinaka ez, bere egunerokotasunera bueltatzen. Egia da, karo, hauetako pertsona asko, etorkin asko, amatxoa gehien bat, etxe batean bizitzen lan egiten dutela, pertsona heldu batekin, orduan, bere egintzako oso garrantzitsua da, zaintzea pertsona heldua, osea, eta hori baita, pues, ez dakit, bai zaintzeagatik, errespetuarengatik, baina baita konfinatzeko eta hor sortzen diren, arazo guztiengatik. Baina, bueno, desberdinak, oso desberdin hartu dute pandemiaren prozesu desberdinak. Aipatu duzu 200 pertsona dabiltzala lanean, gainera bolondrez lanetan, zuen elkartean, orain COVID-a dela eta bolondrez horien kopurua igo, jeitsi, mantendu egin da? Beste urtetan askoz bolondrez gehiago parte hartzen zuten. Kurtsa ziren beti egoten gara, ez dagoela bolondrez gehiagi eta gero beti daukago. Zer gertatu da? Gero beti tortzen da jende pila bolondrez izan nahi duela. Eta gainera, inoiz baino gehiago orain esaten dugu, ostras, txapo. Beldurra guztiekin, murrizketa guztiekin, oraindik zu nahi duzu etorri sei elkartera, astero 5 orduz, nerabeekin egotera, laguntzera, benetan. Nik uste nire bizitzan positiboago naizela, pertsona hauengatik. Ez da erraza. Zer gertatzen ari da orain? Karo, talde murriztutak ditugunez, ezin da inor gehiago sartu. Orduan, bolondrezak jarraitzen digute pertsona ezberdinak deitzen, ni bolondreza esan nahi dut, baina esan behar diegu, ez dagoela aukerarik, eski taldeak betetak daude. Eta espazioarena da arazoa, edo zerrek, hau da, bolondrez gehiago eta itxaron zerrenda balin badago, zergatik ez dituzue gehiago hartzen, baduelako muga bat, pixkat? Arazoa da baita, gure elkartea, etorkinak bezala. Etorkinak saiatzen gara ez ikusten, beren den realitatean, ez? Etorkinekin lan egiten dugun elkarteak ez gaude oso ongi. Sei elkartearen egoera beti izan da oso larria, baina aurrera bota dugu 20 urte hauetan, ez? Baina ez daukagu aukera pertsona gehiago, karo, zuk esaten duzu, joaten gara beste leku batera, hori da gastu bat. Diru harik ez daukagu. Lokalaren aldetik. Jesuitas eskola bai usten digula lokal bat, baina pertsona bat egon behar du beti, esan dizudan bezala, beti dago interbentzio teknikaria, gizarte langilea,
doluaren, bakarkako doluaren lan egiteko, eta baita beste bat jarraitzeko taldeko dinamikak. Karo, kontratatu beharko genituzke beste bi pertsona, ze bolondresak ez dira joaten eta ala, loloko egingo du nahi dudana. Ez, bolondresak joaten dira, badaukate plan bat, astero daukate bilera bat, prestatzeko. Formakuntza edukiko dute, ez da? Hori da. Orain, aste honetan adibidez formakuntza izan da doluaren inguruan, kurtso hasieran gaudelako, eta hori guztia lan asko dauka. Orduan, gure baliabideak oso murriztutak daude, osea, ez daukagu aukera. Orain hasi gara, eskatzen, Nafarroako gobernu aldetik edo Europa aldetik aukera ditugun, guzti hau indartzeko, ikusten dugulako, eske etortzen dena, izan behar dela, gure itxaron zerrenda oraindik handiagoa izatea. Eta begira, niretzako itxaron zerrendan naiz eta esan 50 lagun daudela, 50 nerabe, ikusten duguna da, nerabe hauetako batzuk ez dira sei elkartera etortzen, ez dute doluari aurre egiten, eta 3 urte ondoren, deitzen digute, gizarte zerbitzutik esaten, eske mutiko behar du zuen, eske dago dolu batean oso gaizki, eta bukatuko du zentro batean, familiatik, kanpo. Ze garrantzitsua da prebentzioa hori. Hau da, etorri, kendu dolua eta gero parte hartuko duzu bizitzan, bai? Parte hartzen ez dutenak, ikusten dugu, gero, arazoak sortzen direla eta orain, prebentzioan gastua baldin bada pertsona bakoitzeko 100 euro urtero, pasatzen badira 1000 ez badute lantzen eta, edo drogarekin erlazioak, ez dakit, edo familiarekin depresioa hori da larriena, edo amatxorekin erlazio oso larria, azkenean familiatik atera beharra, hori diru askoz gehiago kostatzen du. Orduan, prebentzioan, nik ikusten dudana oraintxe bertan da, murrizten ari dutela baita prebentziorako diru hori eta nik ez dut mesedez. Hor dago koska. Zuk aurreratzen bazara, lantzen baduzu guzti hori benetan, aurrezten da diru pila, ez? Baina, elkartea beti egon da hor, hori, txikia izan gara, ez? Eta kasu gehiegi ez dakit, baina behar dugu, larri jartzen gara, hor lanean gaudenak eta bolondresak esaten, baina egin behar dugu zerbait, hau zin da, ez? Gustatuko litzaiguke egin badaukagu ideia pilo bat, ez da? Eta onak ez urrengoak, ez? Baina ez daukagu dirurik, eta hor gaude, a ber. Baina, poliki-poliki joaten zareten zuen txikitasunean handituz, eta kolaborazioekin jarraituko dugunez, urrengo batean ere hitz egingo dugu pixka ze aukera berri dituzuen, ze proiektu. Beraz, plazer bat izan da, Maite, zurekin mintzatzea. Eskerrik asko, niretzako baita, beti bezala. Eta beste batean segituko dugu sakontzen, eta beste bide batzui, eta bertze adar batzui heltzen. Mila esker eta bertze bat arte, Maite. Eskerrik asko, beste bat arte.